Bueno, ba, hemen dago baia, puntuaketia, zaila beti bezala izaten da, baina, bueno, hemen dauzkagu. Eta, zarixe gaur esan bia da, Xanti Arrieta eskultoriak, Bergarako eskulturgileak eindiako garaikorrak izango direla gainea. Eta, hasiko gaba, Moises Azpiazun omenezko 29. dantza txapelketa honetako zarixekin, hirugarren zarixa, Asier Ibarguren eta Garazi Gurrutxaga Azpeitiarrak. Txalo, bero, bero bat! Asier eta Garazi, zorionak, hirugarren sarixa. Eta bigarren sarixa, Santurtzi eta Leio aldera doia. Lander Campos eta Aizea Ormaetxea. Txalo, bero, bero bazuei be. Zorionak, Lander Daizea, bigarren sari horreatik. Eta lehenengo sarixa, Azpeitzi eta Pasai aldera, Jon Ibarguren eta Idoia Besada. Aurrera, txapeldunak! Txapela, zapixa, Santi Arrietak eindako eskulturak. Oso ondo. Ederki jarritxa txapela. Txalo, bero, bero bat. Gaurko txapeldunei. Eta, euren dantzia ikusi aurretik, gaur, Moises Azpiazun familiak emoten daben sarixa, jantzirik egoki ero politxen nahi, eta Azpeitzi eta Pasai aldera baita, Jon Ibarguren eta Idoia Besada, bi aldiz txapeldun. Jantzirik be egoki xena ikusi dalako berau. Eta lehen hasieran esan bezala, aste honetan bertan lagagaitxu Andoni, txalo bero bat. Ointxe izango dugu, eren erakustaldixa ikusteko aukeria, baina aurretik, etxeren pixka bikote, nahi dugu Moises Azpiazu Moiaspi taldiak eta udalak, bat detaile txiki bat euki Moises Azpiazun familixiakin, Andonin familixiakin, eta lore sortatxo hau eskaini nahi dutzagu, eta handik lagun gaitzatela. Gure elkartasuna adierazteko. Eta besteri barik, mila zorion, Jon eta Idoiai, zuei esker mila hemen otea itxik, trikitilari seibe mila esker eren erakustaldi xeatik, eta urrengo urtean behemen ikusteko izan gaitxezela. Zorion abikote eta oain gozatzera!